Now joining us online, Martín Orain, online daukagu, Martin, ITU startupetik, eta ArcelorMittalen ordezkaria ere gurekin dago. Martin, egunon, aurrera, nahi duzunean. Egunon, Jak. Automatizatzen ditugu biltegiak, hori egiten dugu guk. Hori egiten dugu. Bobinekin lan egiteko eta metalesko gainerako materialekin lan egiteko. Horrek esan nahi du, baitugula prozesu oso konplexuak. Eta badugu Jon arduraduna da biltegian eta kontrolatu behar du non dauden bobinak. Kokapen arazo hori konpontzeko, Jonek langile gehiago behar ditu eta hori garestia da. Hala, kezkatuta dago bera, istripuak egon daitezkeelako. Beraz, logistika prozesuak ez daude automatizatuta eta merkatuaren pikoei erantzun behar diete edo industriaren pikoei erantzun behar diete horregatik. Zehaztu behar da zenbat langile eta zenbat makina behar diren. Eta IBU egiten duguna zera da. Biltegiak erabat eraldatzen ditugu. Automatizatzen dugu monitorizazio hori aldagai guztia kontrolatzeko eta horren ostean konektatzen gara bezeroekin eta automatiza dezakegu prozesua, erabakia ekartzeko prozesua alegia eta gero garabien mugimendua automatizatzen dugu. Gure konponbidea paregabea da. Zergatik? Optimizatzen duelako biltegiaren kudeaketa, baina horrez gain gai garelako kamioiak deskargatzeko edo bagoiak deskargatzeko. Eta eragina oso handia izan da, konponbideren eragina handia da. Hain zuzen ere, aurrezpena handia da. 500.000 euro baino gehiago aurrezten dira horri esker. Eta gainera, inbertsioaren itzulera urtebetekoa da, baina horrez gain produktibitatea eta segurtasuna indartzen dira lanean, eta gai hori oso garrantzitsua da horrelako enpresentzat. Gaur egun, instalazio bat egiten ari gara ArcelorMittalen, eta proiektu horrek aukera eman digu konpainia bezala hasteko. Izan ere, ulertu genuen premia batzuk zeudela ArcelorMittalen, munduko altzairuaren produktorerik handiena delako. Eskerrik asko. Hi, good morning. Egunon, ArcelorMittal. Altzairuko produktuen hornitzaile nagusia da, eta gure produktuak bidaltzen ditugu mundu osora. Pasaiako portuaren bitartez, bertan egiten ditugulako operazio gehienak. Beraz, lehiatzen gara mundu mailan. Eta horregatik gauzak gehiago egin behar ditugu gutxiagorekin, eta hori egin behar dugu modu jasangarrian eta segurtasunez. Testuinguru honetan, berrikuntza bere bizikoa izan da gure enpresaren arrakasta bermatzeko. Baindi esker, proiektu bat garatzen ari gara, burutzen ari gara, biltegiratze sistema autonomoa lortzeko. Instalazioa egingo da uztailean eta emaitzak irailerako ikus daitezke. Eskalagarria da proiektu hau eta gainera aukera emango digu hau egiteko ez soilik instalazio hauetan baizik eta beste kokapen batzuetan, eta hau egiten dugu startuparekin daukagun lankidetzari esker, bioi, eskerrik asko Martini eta Juanjori, mila esker.